Bueno, badakizue, hausnarketa egun hau izaten da pixka bat familiarekin pasatzeko, pixka bat ba, aurreko egunetan egin ditugun gauzak egiteko, baina jasunek eta biok elkarri esan genion hausnarketa egunean elkarrekin gozan dut jogen duela, eta bueno, ba, gure itza betetzen da dira jaso. Eta, bueno, egia esan beste alde batetik, ba arduraz, ez da, kanpaina bera berezia izan da, eta momentu honetan ere oso arduratuta gaude Goierrin gertatzen ari denarekin, COVID-arekin, eta horregatik bakar-bakarrik herritarrei esan nahi dieguna da zaintzeko asko eta bueno, ba, gure aldetik ere ba, gure laguntza guztia izango dutela. Zaintzeko asko, ondo hausnartzeko eta bihar ikusiko garela.